Ongi etorri txorien esasoi honean programara arratsaldean zigor. Arratsaldean. Sardillaren hileta zemuz joan da? Ni naiz inateritakoa, ni... Lehen gutxi. Oain, maite minduen egunarekin bezala esaiazu zuretzako egunero dela inauteria. Karnaval. Bueno, bai. Wow. Bueno, bai. Gaur, asteazkena da eta auster eguna horrekin batera. Eta, gure gaurko proposamena asteazken handi honetarako Bruselako azatxoak gainerreta zerekin gazta aukera batekit. Eta ez hori bakarrik, Azpeiti aldera joan gara eta bertan dantza eskolako ateak iriki dizkigu uxoak. Beraz, bai, eta Dantzari bilizera, jaiane? Ja. Bai. Bai, eta hau dena izango duzuek gaur, beraz, egon gurekin eta ikustazue guzti hau. Osagaiak azatxoak itxeko, Bruselako azatxoak. Hemen kasu honetan, iradokizun bezala kilo erdi jarrita dauzket, gero ikusiko duzuen honako errezetategian, baina hemen 800 gramo daude, gero ostotxoak kendu eta kendu, zehozen murriztuko zaigu. Beraz, oinarri hori hartuta, egostea besterik ez da izango, 15 minututxo edola emango dizkiogu. Gero, iragazi eta erreteilu batean sartuko ditu. Gainarretzeko bexamel goxo bat eta harin bat. Eta azken aldian, hemen joera bat edo badaukagu gurekin, eta da esneari salda bat gehitzea. Olako bexamel beste konzeptu batetik edo tiraka itea. Hortarako, tipuleta, hau erregosiko du gurinetan eta oliba olio pixkatekin, 80 gramo irin dauzkegu hemen, normala, zuen aukeran beste irin bat erabiltzea, 500 mililitro esne, litro erdi, 250 salda konzentratu eta intxaur muskatua. Hau gehiago gozatzeko, gatza eta piper beltza. Eta, gero gure gazta sorta aukeran, parmesanoa, mozzarella eta hauntz gazta. Zuek edozin ardi gazta sartu, nahi badiozue sartu, gazta urdina edo nahi duzuena. Kontuz, ez hori bakarrik, irugiarra, urdaiazpikoa ere sartu diezaiok ez. Hor bakiz izango izun alesek, ez? Zer? Zein izango zen bere esaldia? Uztagun bexamela eta hauntz gazta eta utzi ditzagun alde batera Bruselako azat. Bai, eta ez, eta irugiarra, eta hori dana, utzi hori dana, eta hori bera bakarrik, zoragarria. Baina, lez, Bruselako azatxoa benetan goxoa dira, ber. Defenda ditugun, eta gaina urteko azkenetakoak izango dira, así que jan behar dien zerbait da. Eta beste aukera bat, kozinatzeko. Betiko baratxuri erretik at. Hau egia esan, errezu da politxe da, labean eta hola bexamelarekin hasita bai. Eta gero hemen gure aukera ez da gaur irugiarrea edo urdaiazpikoa baizik eta arbendola laminatua pinaziak ere sartu diezaiezkiokegu, baina, egia esan eskuratzeko geroz eta gutxigo ikusten ditot saltokitan. Ez dakit prezioaren gatik den edo ez, baina, hau eskuragarri. Honako arbendola laminatuak eskuragarri daude gozogintzako sailean, eoten die orokorrean. Eta gero bestalde batetik maspaxa, baina gogoratu guan hilabetetxo bat, maspaxak aste betez denak kendu genitula eta arana gelitzen zaizkigu. Eta nola bata bestean gatik ordezkatuz ere, sukaldeak badun hortik, aranak zatitu, gainetik gehituko izkiogu eta ea emaitza zer nolakoa den. Oso, ona, seguru, baietz. Eta hemen, behin baino gehiagotan, aukera nahi izan ezkero barazki jalea egitea, gaztak beharrean, garagar legamia erabili, eta garagar legamia bitu atzo gaina lagun batekin hitz egiten, eta froga egin zuela, espagetti batzui botazien da, gazta ikutu ematen dira, ez da gazta, baina badauka gaztan joera, holan, zapore antzeko bat. Nik hasi nun, gazta veganoan ikasta bat hasi nun, estan bai dauket, berrartuko dut, eta datorren denboraldiko ea hemen dauketen zuekin, eta beste proposamen batzuk ditun. Baina aukera zabala beti. Eta batez ere, etxean daukagunan arabera, eta gustuen arabera. Aztu gara. Bruselako azatxoak. Hauek, ez dakit, landarea ezagutzen duzuen, azabaten formakoa da burua esan litekena, eta gero olako zurtoin luze badu. Eta hauek, zeharretan, bi aldetatik ateratzen zaizkio, olako besoadar batzuk gisa. Orduan, mozteko, klak, beraka egin, eta listo daude. Gero, hauek etxean garbitzeko,
honako enbor hortatik edo zurtoin hortatik moztu, kanpoko ostotxoak kendu, eta listo. Indezakezuena da erditik moztu. Eta honako ontzi baten sartzen joango gero garbitzeko. Hoxe da. Bueno, izenak esan da, bakizuen nundi datozen, die azalore eta brokolian familikoa die, eta, bueno, erromatar garaian Italian da landatu ziren, baina oin orokorrean Belgikan da hortik, handik, esan da izan, datozela duela 1500 urtero ja badaude idatzean honeko izten ziren, eta jaionez, oso politia, da ikusteko oso politia da nola hor emoten du, bere umetxoa dira, heldutan enborrean, eta goxuak, erabiltzeko ez dauka gaina misterio handirik, hauek egin aldituzu egosita, eta nahi duzuen moduan, gainerre, olio, gainerre bat gainetik bota, sartaian salteatuta ere egin aldituzu fin moztuta, ensaladan jan aldituzue, egosita gero, aldala kozinatu denbora gutxi, ez dago nada denbora asko kozinatzea, nik gustatzen zei pixkat, koska ikean barrutiko lan gogorra aldera egotea, baina hori beti esaten duguna, bakoitzan, gustuan arabera, ero nahi duen moduan. Hau edo, udazken neguko landare bat, nahiz eta nik uste ja urte guztian gauzasko bezala, ikusten ditugun, baina, bueno, sasoia oin bukatzen ari da, eta guk etxian, azkenen urtetan osabak, Tio Santosek jartzen ditu, eta egoten die. Baina errez ematen duen landare bat, eta ez du lan, Tio lan zaintzarik eta inungo hori gan hartu, eta gero jaso, eta listo. Landarea etzan da baratzan baldin badaure, berdin hartu ditzakegua, beraz? Hau daude, gero, bueno, ez da ezautu ituzuen, badaude moreak eta hauek txuriak. Moreak olan pixkat, ez dute pixkat suabeagoa direla, zapore aldetik eta finagoa direla haue baino, eta tamaina be pixkat txikixoa dira moreak haue baino, berdea baino. Bueno, Brusela, bitugu Bruselan, anekdota moduan, lehenengo txiloea bertan grabatu gendun, 2016an, eta esate izuet, asteburu batean ezagutzeko iria da. Gainera toki guztietara oin eskuten da ero bizikletan, han ohikoa da bizikleta, bueno, afizio handia txerrendularitzako badago, baina Bruselan mugitzeko modelurik onena bizikleta da, ze herri laua izatera da bizikletan ibiltzeko gaina bide gorrian eta sistema oso ondo daukate, errespetu handiz, ibilgailuak eta errepidera atara behar duzunean, ibilgailuak eta kriston errespetua, eta gehiago esango izut. Nian bizikletan atera nintzen, da momentu batean, errepidetik jo nintzen toki batean, ze bide gorritik egia esan, bizikleta pila bat zebilen, eta errepidera atera nintzen, eta poliziak demanda egin zidan, eta esan zidan, txikito, segi bide gorrira hortako da dota. Eta, bueno, alde bat, arrazoia bebai, ez? Eta, bueno, segurtasuna eta gehiago. Baina, bueno, oso hiri politia, hainbat gauza dauzkan politiak, esan da, Grand Place, gero Atomiuna oso politia da, Atomiuna da, hori zuten, erakusketa mundiala egon zen, da, atomo baten forma daukan, ez da egizema dauzken, 80 metro, 1 metroko altura dauka, eta igo egiten zara bola guztietara, hori oso ezaguna, eta gero, nola ez, bertako personaia ezagunena, Manneken Pis. Bueno, guk itzulia gure euskerara, pixa egiten, mutikoa pixa egiten. Pixa egiten, eta gero daukala, atea zuten neskabe, bai, Janeken Pis. Eta horrean bat, Manneken Pis entaz, 3 berzioen entzun ditut. Ezagunena dira, herria setiatuta zegoela, etzaiak olako, esiaren azpien esia botatzeko olako dinamita karga handi bat jarri zuten, zu eman, eta mutiko bat handik zebilela herriko mutiko batek ikusi gino omen zuen, da, hartu eta pit, itzalin zuela. Beste bat da, esaten du, juntzala gizona beraz bat herria bizitatzera, eta umea galdu zuela. Semia galdu, erotuta batera eta bestera bilatzen, eta aurkitu omen zuten parke batean pixa egiten. Eta haitxeak, parregura eman zion, eta holako oparitu omen zion herriari, zanda eskultura bat mutil horren. Baina txikitxoa omen da. 3 eta piku zentimetro dauzke, ez dauka, 30 zentimetro da ez da iristen. Olako tamainako bat, altura batean dago, eta jende pila bat handi pasatzen da. Jendeak uste du ez dakit olakoa da, da berez txikia da, eta originala lapurtu egin zuten, ez da hau replika bada. Baina bat zer da oso polita, ondoan dago museo bat. Manneken Pisen erropataz, 800 erropa baino gehiago dauzkate,
arropa ezberdinak, oza, jazten dute zubiltzaile, jazten dute polizia, jazten dute, eta oparik iten diote herrialde ezberdinek, bere herriko zerbait. Gu eginen museo hortan, eta uste bat zegoela zala atletikeko traje kompletuan zegoen, eta urteko, ez dakiz ez sasoitan, badauzkate egun batzu ia sinalatuak, ez dakiz zeren eguna, eta egun hortan jazten dute erropa horrekin, ez? Gaina herriko banda juten da, eta enean nahitan ondoan egoten die nausik eta ez da izero, herriko agintarik eta ura moztu iten diote. Ura moztuta gero, abstinentzia hori eta gero, urai ematen diotenean, mutiko atxixe ura egon da aguantatzen, pixa nola teatzen da. Eta jente graziken omen dio, eta gaina jentea nahita jartzen da aurrean bustitzeko. Hori egin jenda, hola gertatzen da, eta kriston pixe porrasta da botatzen dute berriro jartzen, banda isiltzen danean, eta gu egon ginenan, egiten dituzte, herrialde ezberdina juten die Bruselara bizitatzen, eta tipiko, pentsatu, Euskal Herriko delegazioa doa, eta hartu, eta baserritar jantzi bat eramaten du, tamaina hortako egiten du, baserritar jantzia, eta egun hortan, hartu, egiten da alkatearekin eta ongiete horria, eta maneken piz jazten dute, txapelakin, panasko galtzakin, eta alkondara, eta holan. Gerrikoa jarriko zioten, eta holan dauzke, hori, 800 bat erolako. Oso politia benetan museo hori. Bueno, esan dezu, baserritar jantzi esan dezu? Bai, ero dantzarena. Harritzekoa ere bada hemen, baserritaz da jantzia aipatuta euskal dantzak, ez? Euskal dantzak gureak ditu, baina saltsa eta bestelako erritmoak ere bai, eta bestela ikustazue. Gorputza eta gerri buelta dantza eske ditut. Beraz, emaiogun nahi duen hori. Uxua Ibarreta. Kaixo. Kaixo. Batxata dantzatzen ikasteko onenaren gana. Etorri naiz, Euskal Herriko txapeldunaren gana. Bueno, ez dakit, zapatakin etorri naiz, beharrezkoak dien, edo... Ez, lehenengo klaseako hola ondo zaude. Bere horretan. Bai. Bueno, hemen dantza eskolan gaudela, zein dantza ikasten die, edo zein dantza dantzatzeien hemen gehien, zein modalitate? Gehienak, bailez de salon emate deunien, die salsa, batxata eta txatxatxa. Gero baitare aparte daude samba, kizomba, paso doble, tango, danetik. Abaniku zabal bat ez da. Eta zure kasuna adibidez, hemen izaten da ohiture, ez? Euskal dantzak. Euskal dantzakin hasta txikitatik, baina zu beste modalitate hontatik joan zinen nolatan? Bai, neuri txikitatik gustau izen zait dantzaitie, baina baina ez nu pentsau akademi batea apuntatzie edo hola. Eta beti lagunek apuntau zilako eta hola euskal dantza mundun sartu nitzen eta 4-5 urte egin nitun, baina 11 urtekin lehenguzuek animauta, bailez de salonea animau nitzen, eta ja bide hori ez nun laga, baina arte. Eta hau nola da, musika entzun eta ia gorputze hasten da bera bakarri dantzan, edo jarraibide batzu daude hasieratik? Jarraibide batzu daude, azkenien pertsona batzuk facilidade gehiago daukebe, o azkarro ingo be, prozesu hori, baina dano dateo habilidade hori. Eta pausu nola kontatzie, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, nola kontatzie? Bai, depende dantzak, baina, adibidez, 1, 2, 3, 5, 6, 7, batxata 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bai, merengue 1, 2, 1, 2, 1, 2. Hoi errexagoa da? Bai, depende. Gu gaur zer dantzatuko dugu? Nahi dezuna, baina nabazu batxata. Venga, ba. Modako dantza. Bere horretan edo orduan? Horrelaxe. Ostra, jaionen, ia plana ina duka buruan. Aurrena, tren museora joan. Ibili tren salrean, vaporez joan, gaina amoitzezan lehenko trena moduenan, eta ero horrek askatu ite izkizu gerrik, eta ero dantzara joan. Oso polita Brusela, Maiekena.
Bueno, azatxoa garbituta dauzkegu eta jarraian ura irakiten daon momentu honetan gatza. Gehituko diogu kontuz, honek gorakaito normalen. Hortxe. Bakizunez gertatu zitzaien, lenguan salda, zopa, irakiten neuken gatza botan da, gorakain. Saldakin gehiago, baina urakin baino saldak eta denean bero temperatura handiago hartzen du. Apa. Venga, barrura. Alde indik. Lasai, barrura jungo data. Tapa itxi eta esan bezala 15 minutu programatuko dizkiogu. Ea ba, nuntzaude hemen denbora. Honek, asatxoak erabili behar baituzue, espada euskazue hartu eta ja azkenak eta nahi txuzue izostu komen izaten da, hor 3-5 minutuko irakinaldi bat emon, olako eskaldatu bat esaten da, 3 minutukoa, ostu zeituan da ero izoste da hobeto. Tak, lehortu eta izostu berrio. Hau, bere horretan, utziko dugu arraskan, gero berriz ere iragazin bar ditulako behin egosita daudenen. Beraz, hortxe, garbitu gabe. Eta listo. Bale, hau martxan. Bai, hau martxan. Bexamela iteko aukerak, milaka guk tipula erregosiakin ingo du, kroketan oinarri bat balitz bezalatxu. Horretarako hauek zuritu, txiki xeetu, eta hemen bai gurinarekin eta bai olioarekin erregosten edo gorritzen jarriko ditu, bale? Eta gero ikusiko duzu, bexamela, azken finen, ez dauke beste konturik. Bai, betu kontuako, kasualidadez, bagizuk ero 2 ur duela 2000 da. 2 urte berandu dago junginen Flandriara. Belgikara baita, egin duen triatloi bat, Gerasderbergen herrian, eta han ere maneken pis bat daukate. Eta uste dut, beraien artean burruka daukatela, esan ez zein dan sarragoa, ero zein dan, benetakoa eta ez da gizar, baina horre ere badaukazu. Eta orduan, txirrindularitza gustatzen zaio nahi, Gerasderbergeneko pareta omurrua ezagutuko dute, eta badaulako pabeko olako aldapa bat, bizikletan igotzeko, bitu, jungo alzinateke, torreko alzinateke, bueltatxu bat ara. Nora? Flandria alde hortara bizikletan. Igual. Bitu, ezin gonta Albertoko, maizazio da inguru horrek, oso ondo jaten da gaina. Eta, Bruselakin bukatzeko nola ez, txokolatea. Hori bai dela, txokolatean, dauzkazue txokolategi pila bat, oso famatuak, eta guk hor suerte izan genuen, Lauren Gerbau, izan zen 2016an Bruselako txokolategile saria, onenaren saria irabazi zuena, eta bere txokolategia bizitatzeko aukera izan genuen. Pena izan zen, ze berak larun batetan dauka irekita ematen ditu ikastaroak, tailerrak ematen ditu, eta larun bata izango zen, aukera izango genuen nolako tailer batean parte hartzeko, baina larun batean urrutik ginen handik, eta ezin izan genuen ikusi, baina probatu genuen bere orduan izan zen bonboi irabazlea eta izan zen oliba olio bonboi bat. Zeukan bihotza oliba olioa eta txokolatea nasketa olako oso krematxua, ikutu bat zeukan oliba olioana, baina zen gehiiko eta ero kanpoko beruza txokolate fina, oso goxua. Eta txokolate horre batu zer daukan berzitasuna jene. Sartzen zara eta dena beltza da. Dekorazioa esan ezen nuke? Ez, txokolate txuririk ez du erabiltzen. Txokolate txuri, saleak, ez zaitezte jun bere txokolate gira, ez du lan iten txokolate zuriarekin. Eta ziurreni badaki zergatik. Zango duelako txokolate zuria ez dela txokolatea. Ja, baina, bonboi gintzan eta, goxoa dira, eta baina onak erabilita hauek oso ona dire, berak, enion aldetu, han konturatu nintzen, arraro izitzeidan, da gero gidarekin hitz egiten esan nion, haizu, ez duitu ikusi inungo txokolate zuririk, eta ez berak txokolate zuriarekin ez du lantzen, txokolate zuria. Kontua da, Brusela guztia txokolategiz eta beteta dagoela, baina jendeari antza, ez dakit, presakin ahaztu iten zaio etxerako erostea, eta mundu guztiak aeroportuan erosten omen du, eta uste dut munduan txokolate gehien saltzen den tokia Bruselako aeroportu omen dela. Egia da, gero guk irian ikusi genituen txokolategi guztiek beraien denda Bruselako aeroportuan txokaten, beraien produktuak. Bisitarin gatik aizen. Bisitari, anekdote esan. Ez bertakoa, bisitarik. Ez, Brusela bisita guten da guztia. Edo turista, edo bestela onako... Nola dena Bruselan kozinatzen den, bertara dijoazten politikarik, enpresarik eta guzti hauek. Ja, baina hoi egenak, hori da, etxera bueltatzekoan, beti, txokolate aztu zai. Souvenir. Lasai,
aeroportuan, 3 euro gehiago ordainduko dituzue, baina denak aurkituko dituzue. Ez alda izaten duty free. Duty free bai. Ez? Free ez. Free bat ez. Duty free bai. Baina gaina nik gustatzen zaiz, holako gauzetan, prezioak eta ikustea. Eta esate izu, produktu berdina, ez da izan bat, kaja berdina, ez da, hogeita bost bonboiz euskana, 3 euro garestiagoa. Hoi bakizu ze izangoen zigor, esan dakoa. Ara, Bruselara doan hori, bai turista edo esan deun bezala, nola, onako erabaki gehienak, ez, orokorren Bruselan hartzeien etxerako bueltan. Telefonoz, bueno, maiti, banoa etxeta, ekarri aldiak zehoze, edo ekarri aldian zehoze, eta aita, jak, ez? Bai. Hortako daude aeroportutako dendak. Bueno, bai, hortan Brusela famatu da, ez? Epaitegiaketan eta han hartzen dien erabakiak eta guk gero eskara enteratzen, baina Bruselan esaten doa. Ez enteratzen. Botatzen izkibut, baina kasu iten aldiogu. Erabaki hartutakoan esaten dizuete, edo esaten digute. Erabaki hau hartu da, Bruselak dio, patatin patatan. Bai, eta zeinek botatzen dizu? Olatzarrietak. Oiga, adibidez. Aurten, orain korresponsal Olatzarrieta dago bertan, lehen Nueva Yorken hainbat urte egon zan, eta Nueva Yorken oin dago Amaia Uribe, bideo bat grabatu zigun guri ba. Eta lehen honean bitu Amaia Uribe, korresponsal hauek daukate, Baipasa programan arratzaldetan Euskadi Irratian, astean egun batean, korresponsalekin egiten dute elkarrezketa bat, ez? ETV-ko, Euskadi Irratiko 3 korresponsalekin egiten dute, ordu erditxo bat, eritze egiten hauten dira, eta dauden herri bakoitzeko berezitasunak ere emate dituzte, ez? Beraien egunerokotasunan nolako dan, jakien ingurukoa, eta lehengunean Amaia Uribe New Yorken dago. Bota zuen bat, pixka nekien nundi zi joan, gaur egun zelan dago mundua kontu horretan, baina hango umeek, uste dutela hainbat eta hainbat aragi eta arrai, erabiltzen diena gaur egun landaretatik datozela. Landaretatik. Hirugiarra landare batetik hartu eta zuaitz baten zintzilikario bonduan agertzen dela. Gero, landaren izenak esan, beste batik galdetu. Claro, berak hori, estadistika hori ero entzunda zeukan, baina bera nahi izan zuen frogatu. Eta galdetu mutiko batik, 3 landaren izena esan da. Letxua, brokolia, gamba. Bueno, kontuz, estatu batutatik dena onantz bato. Ez, baina hori hemen badao. Eta ziurraski, berehala izango dugu hemen, gambondoa, dena ondoa izaten baita, zuaitz ondoa, gambondoa, edo hirugiarre ondoa, edo... Bai, egon ginen gu hemen etzeiten Karakol proiektuan inguruan, eta gogoratzen esan ziduten, ez? Beraiei azkenean, zenbat eta jendi, han baserri eskolan, ume pila bat izaten dituztela, eta ez dakitela, ez nean nundik etortzen dan, ez tomateak zelez landare mota dan, edo ezer. Baina badaki bideo bat editatzen. Hori bai, nola, eta TikTok, eta musika jartzen bideo horri, eta dantza 10.000 eratan egiten. Nik momentuz batxata bestik ez dut ikasi. Baina ikasi alduzu ondo. Gutxi gora bera. Eta kontuz, usuaren onako aholkurik handiena. Batxata dantzatzerakoan, eskubirantz, ezkerrera itekoan, ez da onako pelbia goraino jo behar. Ados? Lasai utzi. Desblokeatuta, ez? Bai, venga, Eta, batxata? Bai. Bueno, nola da? Izango ie, 2 pauso eskubira ingoiteu, da gero 2 pauso ezkerrea. Bueno. Bai? De momento, hori. Venga, Eskubiekin hasiko gea, 1, 2, 3, 4, eta baina hanka errepikatuko dugu bestaldea. 5, 6, 7, 8. Berriro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oso ondo. Pausu txikiki komenigarriko komendi, baina hankak, Gerrile moitzeko, hobeto, pauso txikie. Zenbat izo zuri dantzak? Txiki-txikitatik asko. Bai neure barruko sentimentuka dirazteko, bai barruen neuk usteko, edo baita beste jendiei, baita neuk sentitzetena, edo helarazi nahi detena espresatzeko. Bai. Eta noizti ze irakasle?
Ba, irakasle hasi nintzen, Jose Mari Orbegozok oindala 7 urte eman ziten aukerie irakasle bezala hasteko. Hasieran umiekin, helduekin, eta oain baitaren hau, hirugarrengo adineko andra gizona ematen, baia, edade danak. Sare sozialetan ere oso aktiboa zea, eta bertan gehien zintzilikatzen dituzun dantzak? Batxata. Batxata, gehien bat, ez? Bai. Nik ez nuke esango batxata dela gehiena gustatzen zaitena dantzaitie, porque dana gustatzen zaitena. Nik ez diot dantza bati ez esango baina. Edo zer Sevillana, paso doble, todo, nik dana ingo dantza. Baina bai egile esan, komodona edo sentitzen naizen dantza estilue bai da batxata igual. Bueno, ikasteko nahiko erresa da, urrun. Bat, bi, hiru, lau, ez? Hori da. Guazen, guazen. Bat, bi, hiru, lau, bost, 6, 7, 8, bat, bi, hiru, lau, bost, 6, 7, 8. Harrigarrena da, nola musika olako, hau, esten ben mi, adibidez, batxatara egokitu. Zenbat eta zenbat olako abesti dauden, dantzagarri eran jarrita. Ikusten, imaginatzen zaitu zuri ja olako Grisby. Dantzatzen, olako masterclassak. Agatxu power. Bueno, bai, gure azatxoei, segundu batzu besterik etzaizkie falta, eta tipula dagoeneko erregosita ez ezik gorrituta ere badago, beraz, hau iragazi eta bexamela itxari ekingo diotetazu. Uste, badituzola hor, hainbat eta hainbat izketa gai. Zu aspektiko korresponsal zara, eta, Euskal Telebista dauzka, Olatz Simon dauka Bogota, Parisen, Anira Zabal Alemanian, Arantxi Padilla Bogotan, Mikel Aiestaran Palestinan, Jerusalem. Eta, hainbat eta hainbat daude, eta, beraien lana zein da, bertatik bertara hango albisteak guri bota, ez? Normalean, korresponsal hauek, guk uste ditu normalean kamara aurrean eta mikroarekin, eta, horre beraiek bakarrik egoten dira kontratatuta, gero hartzen dutena da, norbait behar dute, kamara bateroan kontratatzen dute, beraiek grabatzeko, eta baita tripode batekin, bestela tripodean jarri, eta beraiek egiten dute, lan guztia, montaia, grabaketa eta dana, baina hor tokatzen zaiena da, bertako albisteak bertatik bertara kontrastatu eta gero, Euskadi irratian botatzen dituzte, gaina Radio Euskadi, kontratatu dituen katerako, bota egiten dituzte, ez? Eta horrek, egia da, sinesgarritasun gehiago ematen dio, ez? Hango albiste dize, guk igual entzuten badu, beste telebista batetik, ero ez da zer gertatu da Parisen, ero ez da zer, sinisten dugu normalean, baina bertako gure ez, euskaraz hitz egiten dizu norbait, ero arpegi ezagun bat, arpegi horiek ezaguna ditugu, beti, gertukoagoa ero egiten da, eta beraien lanei esan, meritua da dukate, ze beraiekin bar dute dana, bilatu notizia mugitu batera bestera gero esaten duna, grabatu, bota, muntaia, eta, Eta egunerokotasunera, ez? Egun baten, duela, otzaila hasieran egin zuten reporta, beraien egunerokotasuna nola dan, ez? Herrialde berri batera jute zaenean, zerotik hasten za, eta hauetako familia baukate, umea eskolan hasi, eta dena ikasin behar duzu. Gehi, zure lana. Orduan,
meritua daukate eta horri biltzen dira munduan zehar guri informatzen eta guri kasetari lanak egiten guretzako. Nik uste esperientzi bezala behintzat aberasgarria eta lan hori behintzat txalotzekoa dudarik gabe. Bai. Bueno, bexamela. Denboraldi honetan zenba bexamela. Ditu batzuk bai. Gogoratu zigorreketanik prozedurarako edo ez deitula jarraibide berdinek lehenengo eta behin zigorrek esne beroa botatzea gustoko du, nik aldiz hotza. Ikasiko dugun ematen, lasai, gaztea da oraindik. Ikasten da, gure gaztetxua. Hemen bakoitzak etxean hobekien ikasten duna, norberak harin esaten dena, eta ni behintzat hola. Ordu noain, lehenengo eta behin irina koipearekin itxatxi, korapilatu eta jarraian esneotza gehiu eta berrin. Erabat eta momentu oro korapilatza, biltzea eta biltzea izango da behin korapilo hori gabe gelitu arte. Eta pinportak ateatzen bazaizkizue, hau da, bolatxoak gero bukatutakoan, lasai, irabia gaioa sartu, berrindu eta ez da zer gertatzen. Hor batzuko da, atea zaizki pinportak edatu zait, ez da izan kriston bueno, ez da pasate hori ez bota. Hartu, irabia gaioa pasa, eta listo, fenomeno batzena, fin-fina. Eta inungo arazorik, erotu gabe, Eta, bueno, gaur egun, bexamela hileko zenbatek eta zenbate daukate olako gaur egungo robot famatu horietakoak, eta horietan egia esan, garai batek dago, nik hemen inoz askotan aipatu izan dut, suberoa jatetxean, bertan igandero lehen, oin igandetan itxe egiten du, orduan ez da inoiz botatzen diren, baina lehen igandero kroketak ematen ziren, sarrerako moduan, urdaiazpiko kroketak. Eta han, esan dagoa, ni hosteleitza eskolatik atea ginean, ikasita, bexamela modu atera egin barzala, esan jatetxe gehienetan horrela egin da, beti beroan gero ez da izat, eta ara egiten za, eta esaten dizute, osagai guztia lapiko batean hasi, eta segi eragiten. Nola? Bai, hotzetik, irina, gurina eta esnea jarri lapikoan, eta venga, zua eman, da mugitu, eta ero pixkanaka loitzen guzan, juten zan, da ero bukaeran urdaiazpikoa bota, eta listo. Orduan, zandakoa. Zuek, zuen amona, ero amaman errezeta jarraitu, eta hori seguro, ondo dauela. Edo Sabana, edo Aitana, gogoratu elkartetan, noain arte ere, beti sukaldari gizonezkoa izan dela. Beraz, errezetategi etxen daukezuena. Exactamente. Bai. Hor, baina beti izadea, gozuena noenak, amonan errezetak. Hori mitoa da. Mitoa da? Mitoa da. Bakoitza bere etxen, sukalden ibiltzen dena, zure etxen zer, zigor? Kroketa goxona zen edie. Amamanak. Nik amaman errezeta hartu nabelako. Karo. Baina zure ondorengo esango due. Nera amana goxona dila, amamanak. Eta ondorengok esango due. Pasako jo baxamelan errezetanik maialen lasai. Aitzitzenak. Bueno, a ber, oin serio daukagu. Txita kontuak. Txitatokin izan ginen Gernikan, bakizu, zirku eskola. Bueno, Italian, txita harrak hiltzeko debekua da, etorri da. 2006an, 2006an, hortik gaur ja ezingo dira txita har gehiago hil, bakizu txitak jaietzen dira, harrak hartu, oi asko izateko, emia bardu. Urtero nik zenbaki hori harrituta geratu nintzen. Oioa izateko. Arrautzei hartzeko egin du selekzioa. Parkatu. Oioa. Selekzioa hor, oioa izateko, emea behar dituzte ez, urtero 40 milioi izan zen zenbakia. Ez dakit zenbakia zein den, baina ikusi ez dut irudi hori noiz bait ikusi ez du. Nik ikusi izan dut eta benetan krudela da. Benetan krudela, nola selekzio horretarako edo nola banatu gauze bada. Beste izeiken dieten, gaina hori, erabeliko dute zer, animalindako jana iteko ero? Gero gogoratu, zo askotan, eta bestelako harrapakarik esaten da, ezta? Hauek ere elikatu behar dila, beraz? Hartu, pure antzeko berrin dolako... Ez dakit zigotzetik, baina ulertzea, putrentzat eta lakoentzat. Hori debekatu ingo dute, txitarrak eta sakrifikatzea, eta hor Italiako ekologistek beraien garaipen moduan hartu dute,
Eta, uste parlamentuak oin onartu behar zuela, baina hori 2026-tik aurrera ezingo dela gehiago. Eta betu, zoa aipatu duzula, martxoa bian, gaurko bezalako egun batez, estrenatu zen King Kong. 1993 urtean. Urte batzu badi, King Kong, King da erregea, eta King Kong, bale. Bai. Zukor bazen un txiste bat. A ber, King Kong nola hiltzen dute, azken hori bakizue, uharte basati batean aurkitzen dutela, uharte galdu batean Kong tximu erraldoi aurkitzen dute, bere kontra itxasontzi batean sartu, Nueva Yorkera eramaten dute, ies egiten duan jendeari erakusteko eta eramaten dute, eta Han da, neska protagonista, berataz maite mintzen da, hartzen dut, Empire State eraikin erraldoira igotzen da, eta, karo, goian dagoela, ez da izet, eta hor meme badago, tontakeri karo, hor inor ez da konturatu, baina etxe baten pareak tokatuko ziren bere... Atzaskalak. Atzaskalak, hanketako atzaskalak, eta hanka bitarteak, eta danak tokatuko ziren, ez? Orduan, bizta ezberdinak, lehiotik izango zituen norbaitek, baina, hor gertatzen da gero hori, bi hegazkinek tiro egiten diotela, eta Kong hili joan dela, ez? Gaina hor polizia batek esaten dio gero protagonistari, bi hegazkinek Kong tximua hil dute, eta ez, Hanek hildu. Bueno, usua, eharra izan da benetan, eskerrik asko. Baina, zema demora behar da pausu guzti hauek ongi integratzeko, ongi barneratzeko? Azkenien, zeuk dedikatzie dakezun denborin arabera da, disiplina askotan pasatzean bezala. Zu interesauta bali mazaude eta denbora gehiago eskaini, orduan eta facilidade gehiago ekiko zu, dantzan progresatzeko. Bueno, askotan lotxa izaten da, ez? Dantzan hasteko lotxa hori, olakotan zer esango zen eguke? Ni beti ikasle izatea betena da, lotzi atetik kanpoa laga berdala, azkenin zuia behin hemen klasin zaudenin, danok nivel berdina dakezue, danok eukideu lehengo egun bat, danok eukideu egun txar bat etzaguna zer zeten, eta beste bat obio izangoa, hori. Eta gero, dantza eskolatik aparte, ikusleen aurrean aritzu zara zuzer horri, txapelketatan, maila horretan eta aritza zer da zuretzako? Egile esan ore bat, azkenien zure lana jende askoz gehiago nahiatzea, ETB-entzako lan asko indeu, eta hori oportunidade aukera oso ona da. Eta ja txapelketatan, satisfazio pertsonala eta bikotina oso handile da, baina baita lan asko daukeatzien. Esfortzo asko, lan asko, ensaio asko, denbora gehiago dedikaberdio zuia, maila hortan ondo ibiltzen nahi bali mazea. Bueno, eta bien bitarten zuei ere gorputzak dantza eskatzen badizu, bakizue, dantzaki. Hori da. Bia, honeke balioko luke. Erabiltzen dut olako zez, Saltxan eta bereziki ez, olako... Bueno, gaina pausuk ezberdin dira, animatu zatxezte. Honako dantza hauek benetan txundigarri die. Hor, lehen Durangon ostegunero ematen zuten, guretzako beti izan da txofunfun, hone txoria maite nuen, ez da nola ditzen da noin. Hor, ostegunero eten ziren klaseak, saltzakoak, teknika ezberdinak, eta guk, pintxopotea eta gero batzutan agertzen ginen, eta benetan inbidia sentitzen genuen jendeak nola dantzatzen zuen, eta hori. Imaginatzet, hola ez da, zinbidie. Bai, barra txiki. Horrati da, berago gora. Baina, lantzak, klink, eta, artista dira, jentea nola dantzatzen duen. Bueno, bien bitarte hortan, bain ikusiko duzuen bezala, salda erantzi diogu gure bexamelari, eta, honako irin gusto hori gutxitu arte, edo kendu arte, bertan eragin egon gara. Azatxoak dagoeneko erreteiutxo baten barrun daude. Nik ez nituzke zabalago jarriko. Nik olaxe jarriko nuke bai. Eta nik uste men 3 raziotxo edo badaudela. Oliba, olio, txorrota txiki bat bustitzeko gatz alden erantzi diogu, eta nik uste gaztakin eta bar ez dula gehiago behar.
utzi pixka. Hau, azalorearekin nera jaio, gozo, errezeta, bero brokoliarekin ero nahi du esan, berdin. Igual. Hau, gainerra, hau gainetik botata. Baina gaurko zentzu edo da honako azatxo hauei beste erabilera bat ematea zeren eta... Betiko klasikotik aparte, badagoela beste aukera jateko. Azalorea bexamelakin oso ezaguna da, brokolia antzeko, baina hau ez, beraz, bueno, badira, hemen proposamen bat. Eta gero gainera gogoratu gero gainerre ingo dugula. Gainerretxeak ematen dion, beste puntu hori labean sartu. Eta, bueno, normalean, bakizu, labean egiten dela gainerretzeko teknika, hori, grilla ero, salamandra ero, kuikaldea bero-bero jarri, eta, bueno, hemen kasontak guk gazta botako dio, eta horrekin den geruza urre koloreko ero ilun hori, kurruskari eta ze gozo geratzen da. Sopletearekin egin alda, eta, bueno, jatetxetan da, karameluak eta egiteko, lehen garai batean erabiltzen zen asko pala bat zen, pala zutan jartzen zen, zu gainean, hori izaten zen gero, baiten zanean katalanara erarako kremata hori erretzeko, eta gaur egun ja daude olako palak elektrikoa direna. Eta horiekin, iten baduzu olako San Marcos tarta bat, eroten delakoa, eta azukrea erretzeko, horrekin, pala horrekin erretzen da, eta bestela etxean soplete bat, ero labea jarri bero gainikaldia, eta, gazta hori hor urtuta, gehi, iten zaion geruzatxoa gainean da hori, bikaina, eta, labera sartu gabe, ni jango nuken ni beste puntu bat eman. Eta gogoratu, gero jarraian, berezitasun bezala, honako almendra edo arbendola laminak erantziko dizkiogula eta pare bat aran lehor ere bai. Vale. Hor konetaz ibitu da eta hor 76an, 33an nintzen originala, lehengoa. 76an beste bat, eta orduan, uste dut, dorre bikietara igoten zala, 76an, eta 2005an, ero 2006an, azkenengo kon pelikula inda. Gero uste beste bat egon dela, baina hori ja bertzio ezberdina, zanezan ja ezin ara juten bere bilata, horako... Nola da, uartean bertan gertatzen zen, eta oin, eta Godzillakin burrukan eratara dute kon, eta kon guretzako mitikoa, gure adinetakoen entzako zein zen. Jaine, zuk ezagutu zenun makinita, kinkonena? Bai. Bi pantaiatakoa zala, eta joten zen saltoka gero igoten zen kate batzuetatik igo behar zen, eta, hori... Zenbat, ordu sartu dute ditu, nik holako makina neukan, baina lagune bat zeukaten, da uste zigutenean, sartu ditu, eta hori zintzen igualatzen ez aurrenetakoa, holan, gaina bi pantaiatakoa zala, ez zala bakarrik pantaia baten, hori berezitasuna bi pantaia ziela, mitiko, hori eta Wallman, eta zenba gauza utzitun guk, gari baten Wallmanakin, hemen galtzan pixuakin, Wallmanan pixuakin eroritzen ziren galtzak, eta arekin gustora. Horrelako katxar txiki batian, 10.000 abesti. Barrura. Bale. Eta guain, hauek pixkat gorrituko ditu zartagin, eta listo. Wallmanana bitu, guain hori esatezula ordun ere bazen, ez? Gure gurasoek eta hori ere jasan beharra izan duzuen, ez? Bapaten mundutik baztertu ginen, kaskoa jarri eta bakoitza berean zijoan. Baina kaskoekin juten zen. Gaur egon antzera, jentea berriro junda mundutik. Oin jendeak juten zen, kaletik lehen Wallmanakin ekustezen jon kaskoak, ez? Gaur egon, zu norbait ekuste duzu urrutira, eta ekuste duzu bera bakarrik hitz egiten datorrela, eta esaten duzu norekin ari da hitz egiten da, gero belarrian dauzka sartuta olako bi pink, katxarrito, eta nahi da, baina hori ez dut ekusten nik horrela da, nik uste dut hor hartuta gau gehitu beharko zeniola eta ez da egitzerra. Baina jendia olako ekin deskonektatuta. Bai. Konektatuta beste era batera. Bai, hori da. Olakoekin mendian, mesedez, jendeak pila bat ibiltzen da mendian olakoekin. Nien naiz oso aldekoa, baina ibiltzen bazarete olakoekin volumena baju jarri, mesedez. Gertatu izan zaiko, igual atzetik jun bizikletakin ero, parkatu! Ostra, zaitut entzun, ja, normala. Ez duzu entzun, ez niri, ez natura, ez ezer, ez norbait hortik mendi bera erori bada eta zuri deika badabil, hori ere ez duzu entzun. Orduan, ez dakit. Zuek ikusiko duzu, baina eramadan behar baitu zuen musika. Pena da mendira joatea kaskokin, Bai. Pena da. Nik egia esan, sasoi batean, lasterketetan da hori, luzeetan da, inoiz eraman nituen bada espada, ondoan eramaten nuen,
lagungarri moduan, zu, laulako, ez, 12 orduko lasterketa batean, gaizki zaudenean burua daukazu, pentsamentu txarrekin beteta eta ez da izer, da batean, batxata pixka jartzen zueta, eta ja, azteza animatzen, da musika horrekin, eta hortarako, behin erabili nuen, gaina izan zen, nun zen lasterketa, Menorkan, lokartzen nahi nintzen, da Metallica jarri nuen, da nio, pegi katera beharren. Metallican kantaiko honen anetzako, Zein zen? nola da, whisky, jarro whisky olakon bat, erra, gure errezeta bezalakoa. Boa txabal, ez? Oine nola da, boa txabal esan behar da. Ea Hoi da... Zelizunkeri, jai hone hola gatzen diren. Eta honi... Zelizunkeri gozoa. Gehitzeko... Koroskari puntua. Eta gozo puntua nahi edo? Bai, mesez, ni esaten da modu, ni beti denekin. Eta listo, venga. Gustatu zaiti gehiago. Hasi. Hasi lasai, etxe batzutan izaten da. Zerbitzari izaten da. Hasi! Ez, hori nik txean, gurean nik izaten du, baina lasai. Usaia bikaina, eta betu ez da bolako azalore, ez, usaiik. Ez duzu lan, suabe gatu da. Bueno, probatu, dastatu, eta ikustagun. Eta listo. Betu gaztan asketa, oso ondo datorki. Eta bain, maspesakin, nolo, aran pasakin, barkatu. Una maezkurrena. Hau etxiko resetetea gira sartu behar dugu, Pena hoi eskena dila. Berandu. Esan dakoa, kuiatxoarekin, azalorearekin, brokoliarekin, nahi duzuen horrekin egin dezakezue. Eta gero gehitu, nahi duzuena irugiarra, edo dena delako, askura duzuena, baita goio zarrade. Bere hortan, zora gare jaina. Ez du behar zer. Una. Bueno, zuei eskerrik asko hemen gurekin beste tarte bat konpartitzagatik, eta? Bihar gehiago. Gazta eratu zeite menoan. Kruzau. Agurtuzuk dauka gazta holan. Badakizue, musu terdi, bihotzez matizatuztegu bihar arte.